Kaixo, bagoaz beste gai taktiko baten ariketak egitera, kasu honetan X-izpien erasoa izango da. Dagoazen lehenengo ariketarekin, lehenengo ariketa hau egia esan niretzako hiltzatzea da, baina hemen zer gertatzen da? Dorreak alfila janda gero, beltzek dorra jaten dute, eta alfila deloko poia janda, dorra hiltzatua geratzen da, eta horrengo jokaldian, dorrea jango dute. Eta horrekin partida. Hemen konturatzen bagara, dorra hau eta alfila diagonal berdinean daude. Beraz, guk zer egingo dugu? Dorre hau, lauki honetara erakarri. Dorrak alfila jaten du, beraz, esan dezakegu dorrea behartuta dagoela dorre beltza dorre zuria jatera. Eta orain, bai dorre hau eta bai bestea erasotzen ditugu, ez ba? Dorre honek hemendik defendatu ahalko luke beste dorrea, baina kasu honetan peoi badagoenez, defentsa horrek ez du balio, eta beste edozein laukitara mugituta, atzeko dorrea jango dugu. Berriz ere zuriek abantaila material nahikoa lortu dute partidera basteko. Hemen zuriak daude peoia koronatzeko prest, baina egia da baita ere, hiltzatua dagoela peoi hori, erregina baltzaren gatik. Guzer nahiko genduke, peoi hau zuriak izan da. Guzer nahiko genduke zuriak izan da. Peoi hau koronatzean, bai errege hau eta bai erregin hau zutabe honetan izatea. Badugu eraren bat hori lortzeko? Bai, ez ba? Hemen behan jake eman da, jake ematen dugu erregari eta erregina matzatzen dugu. Beraz, beltzek erregina jan behar dute, eta orduan lortu dugu nahi genuena. Bi pieza jarri ditugu G zutabean, eta orain koronatzen dugunean, erregera dorra aukeratu, errega mugitu egin beharko da, eta berriz ere, bentaja material nahikoa izango dugu partida irabazteko. Goazen adibide honetara. Konturatu behar gara, erregina eta alfila diagonal horretan daudela, beraz, mehatzatu dezakegu hau, eta erregina mugitzean, alfila jango dugu, ez ba? Bai? Kasu honetan ez, zek erregina mehatzatuta gero, badu lauki bat, non bezortziko alfila defendatzen duen. Beraz, ondo legoke, erregina baltza, diagonal horretako beste lauki batera erakartzea, baina gero, ez izate aukera, lauki horretara joatea, ez ba? Eta zein da orduan jokaldia? E5. E5, eraso bikoitz bada, komentatu genuen edo komentatzen ari gara gai taktikoak egiten gaudela, askotan gai taktikoak ez zela bakarrik. Eta hau beste adibide bat da. Lehenengo eraso bikoitz bat egiten dugu, beraz, erregina mugitzen bada, zaldia jango digute, beraz, behartuak gaude, peoia jatera, ez ba? Baina horrekin ze lortu dugu, balen esan duguna. Erregina beltza diagonal berdina mantentzea,
Baina orain, alfila jeirura mugitzen dugunean, erregina beltzak irtu, laukirik B8ko alfila defendatzeko, beraz, erregina mugitzen duenean, guk alfila jango dugu. Horrengo ariketa, hau ere, hau oso polita iruditzen zain niri, eta ber, zer bururatzen zaizuen zuei. Gauza da, dorre zuriak hemendik, X izpi eraso egingo duela. Ea bururatzen zaizuen zelan izan liteken. Bueno, peoia jata dorrarekin, ez da jokaldi honaz ba, zergatik dorrak aldatuta gero, amaiera honetara iritsiko ginateke, non zuriek ez beltzek ez dute materialik aurkariari irabazteko. Dorrare zuzenean ezin dugurra bajatu ez ba, zek errega jan egingo liguke. Baina ikusi zelako jokaldi polita. Vale. B7. Erregeak ezin du peoia jan, eta dorra jan aldu ez ba, baina orduan zer gertatzen da, gu koronatzen dugula dorra janez, eta izango dugu erregina bat peoiaren truke. Vale? Eta erregeak dorra hau jaten ez badu, zer egin barko du? Ba, dorra mugitu, eta bardin da nora mugitzen duen, zek orduan, X izpien erasoa etorriko da. Vale, orduan ikusi. Jokaldi honekin, zelan zuriek partide irabazten duten. Vale, hemen ere, bi gai taktiko daude, eta bata da, hartzen gara eraso bikoiz batekin. Zaldiak, pedoia jaten du, eta jake eman, eta erregina mehatxatzen ditu, beraz. Nolabait esateko, behartuta gaude zaldia jatera, baina orduan zer gertatzen da? Bai errege beltza eta erregina beltza, zutabe berdinan daudela, beraz. Xake hau eman da, dezutabean, hurrengo jokaldian, zuriek erreginera hasiko dute. Vale, guk hemen ikusten dugu errege beltza eta erregina diagonal berdinan daudela, ez ba? Orduan, hau X izpi eraso izango zen, baina zer gertatzen da? Xakea horreman da, errega mugitu aldela lauki batera, non erregina beltza defendatzen duen, ez ba? Beraz, hau aldaketa simple izango litzateke. Baina badugu aurreko ariketa baten gertatu den moduan guk erregea diagonal horretako beste lauki batera erakartzean? Bai, ez ba? Zelan? Alfilarekin jake eman da. Erregeak alfilez badu jaten, hurrengo jokaldian, erregina jango diogu, eta erregeak alfila jaten badu, orain bai. Orain erregina zuriak zeiruan jake eman da, errege beltzak ez du izango modurik erregina baltza defendatzeko, beraz, amaiera honetara helduko gara, non zuriek erregina eta pila duten alfil baten truk. Vale, hau nahiko luzea da, adibide hau nahiko luzea da, baina hemen zein da ideia? Ideia da, bi peoia koronatuko dutela aldi berean, biak bai daude bat eta bi pausora,
Baina bi peoiak koronatzen dutenean, zurien txanda izango da, ez ba? Bueno, lehenengo eta behin, kontu zibili behar dira zuria, ziren eta beltzen batzua da, 6 peoia janda, ekizizpiak eraso izango zutela. Baina zurien txanda da, eta zurien txanda izatea garaipena emango die. Bale, zer lortu behar dute zuriek? Zuri lortu behar dute erregea azutabean jartzea, atzean, abatean erregina beltza dagoela. Eta orduan, lortutakoan erregea egotea azutabean, basake bat emanda, ekizizpien irazoa izango dugu, baina ikusiko dugunez, gauza ez da erreza. Nahi baduzue, bideo aparatu eta saiatu ariketa hau egiten, ariketa asmatzen. Bueno, horrenatza jarraituko dugu. Sakoa ematen dugu. Beltzek aukera dituzte. Aukera horietatik, azeira mugitza, jokaldi txarra da, orduan lortu dugu nahi genduena, jarri ditugu erregea eta erregina zutabe berdinean, eta honekin partida irabazten du, baina zer gertatzen da ona badator. Bueno, hemen egia da erregea nahiko inguratua dagoela, peoi hau eta errege zuria dela eta. Beraz, zuriek badute era erregea azutaberantza bultzatzeko. Eta nola hartzen da maniobra hori? Jak ematen dugu, beltzen jokaldi bakarra hori da. Orain, zein izango da jokaldia? Dama zelau. Dama zelau eginda, beltzentzat aukera bakarra da, abostera jotea. Eta orain zelan lortu dezakegu, gure ideia izango zen, zuria moduan, xake ematea 6 laukian, baina momentuz erregea kontrolatzen du lauki hau. Zelan behartu dezakegu erregea berantza etorten, peoiarekin xake bat emanez. Berriz ere, erregea beltzek jokaldi bakarra dute, dala erregea alaukirantza bajatzea eta orain bai. Orain, eman dezakegu xakea 6 laukian, errege beltzak mugitzean ez du erregina beltza defendatuko, eta beraz, zuriek erregina irabazi dute. Eta horrekin partida. Bale, kasu honetan, peoi hau ez balego, peoi hau ez balego, xake lauki honetan eman da, ekizizpien eraso izango litzatek, ez ba? Orduan hau dariketa bat, non variante batzuetan edo aukera batzuetan ekizizpia erasoa ematen den, eta beste aukera batzuetan lortuko dugun peoi hau edo hau koronatzea. Orduan, zer bururatu zaigu? Lehengo bururatu zaigun gauza bada, peoi hau mugitzea, gitxienez, erreginari bidea zabaltzeko. Argi dago, erregea 3 lauki horietako batera badoa, ekizizpien eraso emango dela. Adibidez, ona badator, esan dugu moduan. Eta berantza badator, bi jokalditan, hemen xake eman da, erregea ezin da lauki honetara etorri peoi zuria dela eta, beraz, gore egon beharko da eta lortu dugu ekizizpien erasoa egitea. Ze beste aukera ditu beltzak? Badezeira edo peoia jatea.
Zer gertatzen da, peoia jaten badute. Sake ematen dugu E5-ean, eta erregak orain ditu bi aukera. Hau eta hau. Bale. F7 badoa, ikusi zer gertatzen den. Jake ematen dut hor, beltzak erregina ez galtzeko behartuta daude gure erregina jatera, baina hurrengo jokaldian koronatu egingo dugu. Zer gertatzen da, D7 badatoz. Ba ikusi orain, D7 etortzean, nik X7-en eraso egiten badut, egia da, erregina defendatu aldutela, baina klabea beltzek ezin dutela erregarekin lauki hau erabili, hori da klabea, eta orduan zuri lortuko dute, edo erregina irabaztea X7-en bidez, edo sake mate ematea. Nola? Vale, beste sake bat ematen dugu, erregina errege beltzaren gana hurbiltzen. Hor egoten dira, eta orain jake ematen dute hemen, eta hiru aukera dituzte beltzek, ez ba? Erregina ez badute defendatzen C8-tik, erregea mugitzean, erregina honek errege baltza jango du. Eta zer gertatzen da beltza zehatzen badire haurien erregina defendatzen, sake ematen digula E8-an. Sake da, eta errege beltzak ez du nora eskapatu. Bale? Bueltatu gaitezen hasierara, orduan ikusi dugu, peoia jateak ere ez duela balio. Beraz, azken aukera da, D6 jokatzea. Eta jokaldi hori eta gero, berriz emango dugu E5-ean jake bat, eta orain, zuriek, beltzek aukera bidituzte. C5 ero E7 joatea. E7 badoaz, berriz ere, X7-en erasoa. Eta hemen, C5-era badatoz, zer gertatzen da, bi jokalditan, hurrengo jokaldian, peoi zuria koronatuko dutela. Eta horrekin, partida irabaziko dute. Bale. Azken hiru ariketa datoz. Ikusi hemen erregea. Ezin da gorantza egon. Beraz, aukera bat gendun dorre hau jateko, gure erregina edo dorre barekin, sake mat izango litzateke, ez ba? Horrekin, X7 eraso bat bururatu alzaigu. Torre F batera mugitzen dugu, erreginak zaldia jatea edo beste lauki batera joatea erabakitzen badu, sake matea da. Eta erregina dorra jaten badu, zer egin jan beharko dugu, zaldiarekin, ez ba? Eta geratzen gara, abantaila material oso handiarekin. Vale, hau jokaldi bateko X7-en erasoa da. 6 pieza daude diagonal berdinean, oso ondo, alfila de laura mugituta. Erreginak ez du izango nola defendatu dorrea. Beraz, adibidez, ez zeira mugituta gero, zuriek alfilarekin dorra jango dute. Eta hemen ere, jokaldi batean, zutabez diagonal berdinean dauden, erregina eta dorre beltza erasoko ditugu. Eta kasu honetan ere, erreginak ez du nondik dorra defendatu. Zergatik eta
B7 laukia alfilak kontrolatzen du. Beraz, B7 badoa alfila jango du erregina. Eta, bueno, gu nahiago dugu, beltzak nahiago dute gitxienez erregina mantentzea, ez ba? Orduan adibidez, ona mugituta, zuriek dorra irabaten dute. Bale, honekin iritsi gara X7 erasoaren azken ariketara. Hurrengo bidean ikusiko gara.